Bueno, gure ustez, importantea da esatea, emakumeok oraindik ez dugula bakerik, kaletan, jaietan, eta ez bakarrik etxean, eta baita ere lan merkatuan indarkeria matxista jasaten dugula. Indarkeria matxista bat egiten du beste fobia batzuekin, transfobia, homofobia edo lesbofobiarekin. Uste dugulako sustrai berak dituelako. Guretzako importantea da argi esatea emakumeok oraindik ez dugu bakerik. Emakumeok jasaten dugulako biolentzia indarkeria matxista bai kalean, bai etxean eta bai lan merkatuan. Uste dut, edo gure ustez, bakea hitz handietan esaten dugunean, gatazka armaturik ezarekin erlazionatzen dugu, edo gerraren gerra ezarekin. Vale, gure ustez, oso importantea da, edo argi ustea, emakumeok oraindik ez dugu bakerik. Kalean, etxean eta baita lan merkatuan ere indarkeria matxista jasaten baitugu. Uste dut, edo gure ustez, bakea hitz handietan esaten dugunean, edo hitz egiten dugunean, erlazionatzen dugula gerra ezarekin edo gatazka armaturik ezarekin. Behintzat uste dut, edo gure ustez nahasten dugula hori, ez? Eta argi utzi behar dugu, gure ustez ez dagoela bakerik, emakumeok populazioaren erdia, hau da, emakumeok jasaten indarkeria matxista jasaten egunero jasaten bai dugu. Bueno, gure ustez, bakea hitz egiten dugunean, hizki handietan, gerraren ezarekin edo gatazka armaturik ezarekin nahasten dugula. Baina argi utzi behar dugu, ez dugula bakea, populazioaren erdia edo emakumeok, beraz emakumeok ez dugula bakea, gure oinarrizko giza eskubideak urratzen baitira sistematikoki. Emakumeok ez dugu bakarrik indarkeria matxista jasaten etxean edo bikoten gandik. Baita ere jasaten dugu indarkeria matxista kaleetan, jaietan, lanean, tabernetan. Emakumeok ez dugu jasaten indarkeria matxista bakarrik etxean edo bikoten gandik. Baita ere kaleetan, jaietan, tabernetan, lanean. Gure ustez, indarkeria matxistak bat egiten du beste fobia batzuekin, homofobia, transfobia edo lesbofobiarekin. Uste dugulako sustrai bera dituela. Emakumeok ez dugu bakarrik indarkeria matxista jasaten etxean edo bikoten gandik. Baita ere, lanean, jaietan, tabernetan, eta bar. Uste dugu, gainera, indarkeria matxistak bat egiten duela beste fobia batzuekin. Transfobia, lesbofobia edo homofobiarekin. Uste dugulako, sustrai bera dituela. Emakumeok ez dugu indarkeria matxista jasaten bakarrik etxean edo bikoten gandik, baita ere kalean, tabernetan, jaietan, eta bar. Gainera, indarkeria matxistak bat egiten du beste fobia batzuekin, homofobia, lesbofobia edo transfobiarekin. Gure ustez, sustraiak berak dituela. Gure ustez sustrai berak dituelako. Gure helburua izango da beti emakumeok egun batean indarkeria matxistarik gabe bizi ahal izatea. Horretarako berdintasun zuzendaritzak indarkeria matxistaren kausak eta adierazpen guztiak borrokatuko ditugu. Gure helburua izango da beti emakumeok egun batean indarkeria matxistarik gabeko
Gure helburua izango da beti emakumeok egun batean indarkeria matxistarik gabe bizitzea. Horretarako zuzendaritza honek indarkeria matxistaren kausak eta adierazpen guztiak borrokatuko ditu. Vale, horretarako berdintasun zuzendaritzak indarkeria matxistaren kausak eta adierazpen guztiak borrokatuko du. Horretarako berdintasun zuzendaritzak indarkeria matxistaren kausak eta adierazpenen guztien kontra borrokatuko du. Horretarako berdintasun zuzendaritzak indarkeria matxistaren kausak eta adierazpen guztien kontra borrokatuko du. Gure ustez, indarkeria matxista bere osotasunean ulertzeko bere hiru aldeak ikusi behar ditugu. Bata izango zen indarkeria zuzena, bigarrena indarkeria estrukturala eta hirugarrena izango zen indarkeria simbolikoa edo kulturala deitzen dioguna. Cuando hablamos de violencia directa, nos estamos refiriendo básicamente a esa violencia fácilmente reconocible, sobre todo la que se da en el marco de la relación de pareja a través de malos tratos, por sus señales físicas o psicológicas en su caso. Cuando hablamos de violencia estructural, el segundo tipo de violencia machista, nos estamos refiriendo a la violencia derivada de las situaciones de desigualdad e injusticia que se derivan en última instancia del modelo socioeconómico actual. Y me estoy refiriendo básicamente, por ejemplo, a las situaciones de precariedad y de pobreza en la que viven las mujeres y que además en este momento de crisis puede que les coloque, puede no, les está colocando en una situación de vulnerabilidad tal que puede, y puede otra vez no, que hace que muchas mujeres no rompan con las situaciones de violencia que están viviendo, con lo cual con el riesgo que eso supone para su integridad física y psicológica. Y cuando hablamos de violencia simbólica y cultural nos estamos refiriendo a una violencia, estamos ensayando, ¿no? Hacemos ensayo y luego grabamos. Nos estamos refiriendo a una violencia que en última instancia creemos que justifica, tolera y permite la existencia de la violencia directa y de la violencia estructural. Y ahí, por poner un ejemplo claro, nos estamos refiriendo a, por ejemplo, a la exclusión de las mujeres de la participación en fiestas o en espacios sociales diversos de nuestros municipios, como puede ser el caso de los alardes de Irún y Hondarribia, porque en este caso no estamos hablando solo de la participación de las mujeres, sino que estamos hablando del lugar el lugar de poder que ocupan las mujeres en la estructura social. Entonces no hay, creo que hay que dejar bien claro que no hay tradición que valga si esa tradición está vulnerando los derechos básicos de las mujeres y es una tradición que insulta, golpea o excluye a las mujeres. Cuando nos referimos a violencia directa, nos estamos refiriendo a esa violencia vinculada con la agresión física y que es más fácilmente reconocible en tanto en cuanto pueden verse lesiones visibles en los cuerpos de quien lo sufren, ¿no? De quien la sufren. Cuando nos referimos a la violencia directa nos estamos refiriendo a aquella más fácilmente reconocible porque se vincula con la agresión física, por lo tanto deja marcas evidentes en los cuerpos de quienes la sufren. Vale, ikuspegi zabal horrek erantzun judizial eta polizialak eskatzen ditu, indarkeria matxistaren ikuspegi zabal horrek eskatzen du bakarrik erantzunak polizialak edo judizialak ez izatea, eskatzen du beste erantzunak ematea. Gure ustez, oso importantea da emakumeok ikastea babesteko baliabideak behar dituztela, autodefentsa feminista bezala, eta oso importantea da esatea gizarte honi ez, emakumeok beldurri gabe bizitzeko eskubidea dugula eta ez dugula onartuko egoera hau gehiago. Indarkeria matxista
ikuspegi zabal honek eskatzen duena da ez bakarrik erantzun polizialak edo judizialak ematea, baizik eta beste erantzunak ematea. Gure ustez oso importantea da emakumeei esatea, gure ustez oso importantea da emakumeok ikastea babesteko baliabideak behar ditugula, autodefentsa feminista bezala, eta oso argi utzi nahi dugu, eta esan nahi diogu gizarte honi, ez dugula onartuko egoera hau gehiago, eta emakumeok beldurri gabe bizi ahal dugula. Bueno, berdintasuneko zuzendaria argi utzi nahi du, ez dugula onartuko emakumeok beldurrik... Berdintasuneko zuzendariak argi utzi nahi du emakumeok ezin da banatu beraien artean eta gure artean emakume guztiok gara biktimak. Ondo ulertu behar da, ezin degula banatu gure artean eta beraien artean, denok jasaten dugu indarkeria matxista, intentsitate desberdin eta emakume guztiak gara biktimak, ezin dugu banatu beraien artean eta gure artean, denok jasaten dugu indarkeria matxista, emakume guztiak, intentsitate desberdinetan, hori bai, baina denok jasaten dugu biolentzia matxista.